Eskerrik asko Asier, eta orain Arabatik Bizkaira joko dugu, eta eskualde batetik udalerri batera, Deriora. Txerra Rodriguezek ekarriko digu Tximintx Euskaldunen komunitatearen berri. Beraz, ikusten duzuenez, bigarren hitzartze honetan ere komunitatearen ideiatik jarraituko dugu tiraka. Euskara elkarte batez, komunitatea baita Derioko Tximintx, eta Txerrak azalduko digu zein den diferentzio horren nondik norakoa, elkarte eta komunitatearen artekoa. Asiaren eran, Euskalgintzan bide luze egindakoa da Txerra Rodriguez ere, soziolinguistikan doktore gaia, bete-betean oraintxe tesiarekin bere txioetan irakurtzeko modua izaten ari garenez, emunen ere ari da gaur egun, eta berak emango dizkigu Derioko proiektuari buruzko xehetasunak. Egunon, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzearren. Eta, nik apur baten Tximintx komunitateari buruz berbaitera nator. Esan gure dut, hau bada, ni gaur berbaitera nator, eta gaur kontatuko dut gauza bat, eta igual emetik 4 hilabetera beste zer kontatzen dut zuet. Esan gure dut, hau bizirik dagoen proiektu bada, oindala urtebete pasa abiatu genduana, eta, hor dau, esan gure dut, hau ez dago amaituta. Hau ari gara. Orduan, ni gaur aurkeztuko dute zer, baki gero bideoan eta grabatuta geratuko dela, eta hori txarra da, baina seguramente beste, esan gure, emetik denbora batera beste gauza bat izango da proiektu hau. Bizi dauelako, eta ondino ez dakigulako nora eramango gaituen, bai? Azken finean, komunitatearen eratze hau esperimentua da. Eta esperimentatzen ari gara, eta, ikusiko gu. Ni gaur aurkeztuko dut zer, eta ezein kasu larregirik, bai, igual gero beste gauza bat da, komunidadea bera, bai. Nundik gatoz edo apur baten zer eraman gaituen ona, bai? Oindala 17 urte, Derioko gazte batzuk, ni gara hartan gaztean nintzen, gezurra badiru dibe, montatu gendun Euskal Elkarte bat, Tximintx izenekua, bai? 16 urtetan ibili da elkartea martzan, bere hankasartzeak eta bere asiertoekin, gauza batzuk ondo egin ditugu, beste gauza batzuk ez ditugu horren ondo egin, baina, heldu ginen 2018ra Euskaraldira, inoizko proiekturik arrakastatxuena Tximintzen, baina heldu ginen arnazestuka. Heldu ginen, esaten gendun, kristona montatu dugu, jende pila bat mugiarazi dugu, baina elkartea bera, elkartekideok gaude, itota. Eta, erabili genuen, hor agertzen den, esaldi hori, bai? Sokaren amaierara heltzen ari ginela irudituen zitzaigun, eta esan gendun, guazen egitera troinu bat, eta eustera. Eusterik daukagun, bai? Troinua ez dakizunentzako korapilloa da, bai? Oso mendi zera da, bai? Sokaren amaiera heltzen ari zala ikusten ari ginen. Horra heltzeko, ikusten genduzan, arazo batzuk geneuskala, arazo struktural batzuk Tximintxen bertan, bai? Alde batetik, gu oindala 16-17 urteko egitura bat geneukan, bere garaira seguramente egokitua egongo zana, baina ikusten gendun, errealidadea aldatu dela eta egitura berdina maitentzen genuela. Eta zentzu horretan ikusten gendun 3 arazo nagusi geunkala zentzu horretan, bai, alde batetik irudiari dagokiona, esan gure dut Tximintx sortu zanean, guk uste dugu, irudi erakargarri bat eduki genuela, baina, 17 urteren ostian irudi aldatu barik, desera kargarritzen joaten da irudi hori bera, bai. Bigarrena, barne komunikazioa, Tximintxek garai hartan 105 bazkide deukasan, baina, guk ez gontzan, haiei kasu larregirik egiten, hola esateko, bai. Eta hirugarrena, kanpo komunikazioa, bai, Tximintxe garai harretan, gaur ere ez gabiz larfin, baina, kanpo komunikazioan hobetzeko asko geneukala ikusten genduan. Bigarren arazoa zen, seguramente, printzipalena,
eta zan ardurak ordezkatu eta partekatzeko beharra geneukala. Hau da, 16 urte atzera joan da, egon gintzesanak tximintz sortzen, jarraitzen genduan modu batera edo bestera, tximintzen egoten, baina ezelako erreleborik. Ez genuela lortu jende berri larregirik erakartzea. Esan behar nuen inorrez, baina baton bat erakarri genuen, baina gitxi. Eta hirugarrena, zan batez ere, batez ere, gu 2017an aguraineko kopiatuta jarri gendun martzan Derion Ahora egitasmoa, 5 egunetan, Euskaraldearen beroketa ditu genion, entrenamendua. Eta bai hor, eta bai Euskaraldian konturatu gintzezan gure komunidadea guk uste genuena, baina desente zabalagoa zala. Hau da, bazegoela beste profil bat, ustut goizian baten batek berbain dauela, ez dakiz zer elitearen kultura, naiz gogoratzen oso ondo, bai, apur baten gu elite ginela, elite Euskararen ezagutza eta erabilari zegokionez, eta esaten gendun, hori apurtu behar dugu, eta zabalduin behar dugu, ez dago beste modurik, bai? Eta, hor apur batet, hortik dator, nire iritziaren kontra hitzaldeari jarri dioten izenburua, bai? Perfektoak diren Derioko imperfektoak, bai? Edo igual alderantzi izan. Imperfektoak diren Euskaldun perfektoen komunidadea, bai? Hor apur baten lelo hori aukeratu gendun, apur baten hori erakusteko, bai? Hau da, gure komunidadeen parte izateko ez ari izan behar soziolinguistikan aditua, ez euskaldun petoa, ez da abar, bai? Bestelako ikuspegi batzuetara zabaltzeko, bai? Ikusten gendun laugarren arazo edo zera zan, apur baten parte hartzeko sistema, bai? Guk esaten gendun oso egitura zurrunetik gentozen, eta ikusten gendun, handik eta hemendik hartuta, parte hartzeko moduak eta militatzeko moduak aldatzen ari zirela. Eta horretara ere egokitu beharko genuela tximintz bera, bai. Eta ja, 5. zan, esaten gendun, hau guzti hau bai, baina jarraitzen dugu mantentzen gure azken helburue. Eta dala, hizkuntza komunitate trinkotu, saretu, burujabetu, motibatu eta elikatua izatia, bai. Azken finean guk beti esan dugu, gure ustetan, euskalgintza bera, euskararen bizibirritzean militatzea eta egotea guretzat artea adierazpide bat da, bai? Eta esaten gendun, edango dugu klasikotik, baina ekarriko dugu gaur egunera, eta berrasmatuko dugu geure burua, apur baten, errealidadea aldatu dalako, militatzeko moduak aldatu direzelako, eta euskaldunen profilak gure herrian bintzat desente aldatu direzelako, bai? Baina, hori guzti hori ez genuen egin gura aurrekoari guk egin barik, esan gure dut guk, motxila bat geneukan lepoan, eta orduan horregaitik erabaki gendun igez garaitxu hontan, otsaia martxo, otsaian akabuen uste dut, apur baten tximintzen 16 urte horietan militatzen egon gintzezan danok batzea, egun batean, eta 3 orduko saio bat egitea apur baten gure genealogiak berreskuratzeko, bai? Hau da, hor agertzen den irudia, ez naiz hasiko hori azaltzen, baina guk ikusten genduna zan, aurreko ziklo horretan, 16 urteko ziklo horretan, lorpen handiak egon direz. Tximintzek gauzak lortu indauz. Eta ganea, ari da zigura gintzen zelan bait, begirune osoa lan hori egin zuten guztieri, bai? Eta eraberean ere, gura genduan ziklo bat amaitu dela irudikatzea, eta ziklo bat amaitu dela argi geratzea, bai? Eta, geratu daku, hau, hemen dator irudi moduan, baina, daukagu 3 metro luzeko paperografo baten batuta, bai? Eta, hori guzti hori kontuan eukinda, egon gintzezan, pertsona batzuk, batu gintzezan, apur baten irudikatzeko tximintz berria zer izan behar zeuen horretan, bai? Orduan, hor egon gintzezan, 5
6 hilabete gogoetan, beste zerein barik, bakarrik gogoetan, antolakuntza, helburuak eta abar, bai. Eta, hortik atera gendun, hau da, gaur orkesteran atorki zuena, bai, apur baten, elkarte izatetik, komunitate izatera pasatzeko erabakia hartu genuela, bai. Hau da, apur batetik, apur bat elkarte hori, 10 sare horretara ekartzea, bai. Apur baten horrekin bilatzen genduen azan alde batetik zentro askoko komunitate bat eratzea, hau da, haitz lauagoz esan da, ez dependitzea dana talde eragilearen, ez egotea dana talde eragilearen bizkar, eta eraberean horizontaltasunaren bila jotzea, bai. Apur baten, hau joan garenean gero jendeari, gure ipuina kontatzera, jendeari kostau indiako ulertzea. Orduan, badazpadanik adibide batekin edo birekin esplikatuko dut apur baten zertan datzan hau, bai. Derio noin dala, gogoratzen, 9-10 bat urte, sortu gendun antzerki eskola bat, aurre eta gazteentzat, bai. Eta orduan, heldu ginenean sokaren amaiera horretara, hartu genduen erabakietako bat izan zen, zer utzi bazterrean eta zerekin jarraitu. Zan genduen, kukuke antzerki eskolagaz jarraituko genduala. Orduan, apur baten kurtsoa hasita zegoenez, ekainera arte horrela funtzionatu du, lehengo moduen, baina ekainan, joan ginen eta komentatu gentzen, Tximintx ez da elkarte bat, komunidade bat da, eta hemen bakoitza modu batera edo bestera buru jabea da. Beraz, kukukegaz jarraitu gure baldin badozue, zuen, esan gure dut, horretara etorri ziren jendearen esku dago horregaz jarraitzea edo jarraitzea. Erabaki zuten, baietz, jarraituko zeuriela. Eta esan gendun, eta hain dator bigarren partia, antolaketa. Gu, apur baten, Oskarrek goizean aipatu dauen gestino hori egiten dugu. Gu dinot, Tximintzeko komunitateko zentrokoak, bihotzak, gara salduko dut zer dan, bai? Gu gara, apur baten, gestinoa egiten dugunak. Guk ez dugu erabakitzen kukukek ze izan behar dauen, kukukek ze garapen euki behar dauen, ez ezer. Gu gana, datoz kukukekoak, eta esaten duzkue, behar dugu kartel batzuk, edo behar dugu ez dakizen bat diru, ez dakizertarako, edo behar dugu, edo. Hori da antolatzeko modua kukukegaz. Guk, hau da, lehengo Tximintzeko talde eragileak ja ez dauka kukukeren ganeko erabakimena. Erabakimena beste non baiten dago. Guk daukaguna da, erabaki hori gauzatu alizateko laguntza emotearen ardura. Ulertzen da? Bale. Bigarren adibide bat, bai? Tximintzen ez gara inoiz izan aberatzak, gaur egun ere ez gara aberatzak, baina beti saiatu izan gara pertsona bat eukiten kontratatua, bai? Urte honenetan 4 ordutara egon zan, gero 3, 2 ere egon da, 3, eta, honetara heldu gintzezanean hori ere jarri gendun maiganean, ez gendun, merezi dau pertsona bat kontratatuta eukitea 3-4 ordutan egunean Tximintzerako, eta esaten genduen, bai, seguramente merezi dau, baina kontua da, alde batetik, 3-4 ordutako lan jardun aukiko da, beraz, seguramente, hori izan da, konstante bat Tximintzen, hainbat jende pasatu da, joan dira, etorri dira, batzuk onak, beste batzuk hobeak. Eta abar, baina mugimendu handiko zera egon da, bai? Orduen, hor esaten genduen, horretan sartu behar dugu? Eta esaten genduen, ez. Baina, horren trukera, lehen militantziaz egiten genduzan lan batzuk profesionalizatu ditugu. Adibidez, hori kartel hori. Guk oinarte guk egiten genduzan kartelak. Oin kartelak egiten doskuez, dandanak ez, baina justo hori bai. Eta holako gauza batzuetara emon dugu saltoa.
ez dakit asmatu dugun, edo ez, baina horretan gabiz, bai? Apur baten esan dut komunidadea, bai? Orduan, gu komunidadean alde batetik egitura eta gero beste alde batetik esan dugu bai militatzeko moduak aldatu indizela. Eta gu militatzeko modu horietan eragiteko proposamena ere ekarri dugu komunidadera, bai? Hau da, komunidadera batzea konpromisoan oinarrituta dago, bai? Hor hartu gendun beste erabaki bat izan zen, bazkidetzak bertan bera ustea, bai? Bueno, Tximintzek baiukasan 105 harpidetza, urtian 1.800 euroren bueltako ekarpena egiten zozkuena, eta hori faltan botatzen dugu, baina batzuetan koherente izan behar da. Baina esaten gendun, baina hori azkenean da diru emote bat. Eta guk ez dugu gure bazkide guri diru emote bat egitea. Bai, hori gure dugu, baina gure duguna da, bazkide horiek zelan bait komunidade honetan bestelako ekarpen bat egitea. Bai? Orduan esan gendun, bueno, bazkidetzak fuera eta orduan konpromisoan oinarritua. Horretarako egin gendu zen papertxo batzuk, bazkidei pasatu, beste jende bateri pasatu, apur baten galdetzen. Bueno, ze ordu dauzkazu libre, zer egiteko prest zaude. Eta horren arabera montatu dugu komunitatea. Eta horretarako, bakoitzak hartzen dituen ardura horiek urtero joango gara berritzen. Urtero joango gara papelarekin eta firmatuko dugu. Gabeitxu, ni aurten, ez dakit, ni aurten tesiagaz oso lanpetuta ibiliko naz, eta orduen, pauso bat atzera emango dut, eta beste ez dute eukingo horren besteko astirik edo dena delakoa, bai? Azken finean guk esaten duguna da, betirako dana, da Deriostarron Euskaldunon komunidadea. Baina Tximintz, ez da betirako, Tximintz tresna bada, eta, bueno, ni komunidadeko kide izango naz beti, baina, igual ez naz Tximintzeko kide beti, ezin izan dutako nire bizitzaren 1500 gora beren gaitik, bai? Eta, bueno, apur baten, komunidadea egituratzeko 3 zirkuloko komunidadea eratu dugu, bai? Lehenengo zirkuloan gaude, ni bihotza naiz, bihotzak, eta bihotzak gara apur baten talde eragilea, 3 pertsonatako talde eragilea dauka Tximintzeko orain. Odolean daude, odola da bigarren zirkuloa, hori da, modu batera edo bestera Tximintzeko komunitateko kide direnak eta aportatzeko asmo, esan digun, potoloa daukatenak, baina talde eragilean egon barik, eta hor momentu hontan 12 bat pertsona dagoz. Eta 3. da beroa, eta horrek dira ekarpen puntualak egiteko pres dagozan pertsonak, eta 17 bat, zior, bai, datua astu izait, bai. Bueno, eta apur bat honetara heldu gara, bai? Hori izan da antolaketa modu bat, eta komunitatea komunitatearen barruan urtero aurre ikusten dugu bilgune bat egitea, bai? Lehenengo bilgunea egin gendun 2019ko urriaren 26an, eta deitu gentzan ametzen bilgunea. Egun horretan ingen duen ongintzezan 20 bat Deriostar, goiz oso bat, 5 ordutxo. Urrengo 3 urteetarako plan estrategiko baterako ametsak partekatzen eta denon artean alzan neurrian, ekarten, bai. Orduan, apur baten komunitatearen zentzua ulertzeko ametzen plana izan zen, hor egon ginen 5 ordu, 20 pertsona, oso anitzak, hainbat adinadetik eta bestetik, eta hor botazien hainbat ideia. Bihotzok, egin duguna, izan da, ideia hori ekartu, eta 3 urteko, hor agertzen da, izenak eta agertzen dira, baina izenei ezin kasu, bale?
Astu inzaizkit kentzea izena, parkatu. Hor guk egin duguna izan da hori ekarri 3 urteko plan estrategiko batera. Hau da, Tximintzek urrengo 3 urteetan, 2020, 2021 eta 2022, ingo dauzen akordagoz batuta, bai? Orduan, esan gure dut, hori da apur baten komunidadearen filosofia. Hau da, jendeak edo komunidadeko kideek ekarpenak itea, eta guk aldogun neurrian eta gure gaitasunen arabera horiei atera bidea emotia, bai? Eta listo.